2024ko korrikan 36 etorkin Ipar Euskal Herrira sartzen laguntza egotzi da, 7 pertsona epaitu dituzte atzo Baionako auzitegian. Prokuradoreak horietariko 6entzat isunak galdetu ditu. Justiziak epaiaren berri emango du heldu den abenduaren 16. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan atzo Baionan iragantzen epaiketaz gain, Ainhoa Iribarne Begi Klisk markaren sortzailearekin egongo gara eta bere proiektua azalduko digu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Baionan bart epaitu dituzte 2024ko korrikaren hasiera baliatuz 36 etorkini muga gurutzatzen lagundu izana leporatzen zaien 7 ekintzaileak. Fiskalak talde antolatuko kide izatea leporatu die, eta oro har 1.500 eta 1.000 euro arteko zigor ekonomikoak eskatu ditu 7tik 6 akusatuentzat, gehienak ordaintzeko bete beharrik gabe edo gibelapenarekin. Aldiz, defentsak dio ezin izan dela frogatu akusatuek etorkinei muga gurutzatzen lagundu zietenik, ez da ustezko etorkinak hala zirenik ere. Aurkeztutako froga bakarra akusatuek beraiek euskaraz publikatutako bideo bat da. Defentsak dio bideo hori gaizki itzuli dela. Itzulpena hortan gauzak ez dira behar bezala itzuliak izan. Gure bezeroak esan omen dituzten gauzak. Aipatzen ditu hitz batzuk ez dituztenak erabili, baina hitz horiek suposatzen dute delitu bat egitea. Ikusten dugu saiatu dutela erakusten gauza batzuk egin ez ditugunak edo frogatzen ezin dutenak. Argi eta garbi, ematen da oso argiki dosier hori hutsa dela. Itzulpenean muga gurutzatzen lagundu izana aitortzen dute, euskaraz agertzen ez dena. Defentsak akusazioak frogatu ez direnez, guztientzat absoluzioa eskatu du. Naiz eta Schengen espazioan barne mugetan pertsona ororen mugimendu askea defendatu duten defentsa zein akusatuek. Epaiketa hortan errepikatu dugu, guretzat elkartasuna ez dela delitu bat eta dela bete behar bat prokuradoreak eskatu du zigorra ekonomikoak. Beraz, guk gaiten duguna da olako zigorrak guretzat ez direla onargarriak, zeren egin duguna soilik izan dela elkartasunezko zerbait eta gainera ez 7 pertsonen zerbait baizik eta 20 eragileek aldarrikatu duten ekimen bat. Epaitegian parte hartu duten 6tik 5 akusatuk euskaraz hitz egiteko eskaera ere egin dute. Erabaki genuen kolektiboki ere saiatzea euskararen presentzia izatea epaitegi honetan. Bat baino gehiagotan eskatua izan den bezala eta ezeztatua izan zaiguna, beraz alde honetatik frustrazio bat daukagu. Akusatuek epaitegira gerturatu diren herritarrak, jakuz edo akusatzen naiz kanpainan parte hartu duten 5.000 pertsonak eta bideo honetan elkartasuna adierazi duten herritar eta eragile guztiak eskertu dituzte. Ebazpena abenduaren 16an emango du jakitera Baionako epaitegiak. Euskal Hirigune Elkargoak 2019an hasi zuen elkarlana segituko du Eusko Jaurlaritzarekin, hautetsiek aho batez bozkatu dute bigarren hitzarmenaren alde. Gure agintaldi bukaera da, orduan espero dugu hori izatea ondokoan, biztan da, baina nahi nuena zen gauzak sendo utzi gure aldean, etorkizuneko oinarriak prestatzeko. Edozein izan ondotik etorriko dena, gure harremanak sendotuak dira gaur egun politikoki, baina aztarna bat izan dadin eta oinarri bat izan dadin hitzartua eta izenpetua. Ekintzak konkretuak bideratzea gure gizartearentzat hori baita azkenean gure helburua. Ipar Euskal Herriak maiz begiratzen du hegoalderat, alderantziz ere aukera onak daudela diote. Laborantza herrikoi eta iraunkorrean, goi mailako azkurrigintzan, Ipar Euskal Herriak badu espertiza bat, badu jakintza bat, eta usaia bat, eta partekatzen aldena sormarketan adibidez edota laborantza biologikoan.
Orain arte Euskal Sagarnogileekin lan egin dute, jatorri izendapena lortzeko Bruselak noizbait erantzunen du, elkarlana Euskal Diaspora eta uraren inguruan ere, orain lehentasuna Euskara eta Euskal kultura. Badakigu Ipar Euskal Herrian Euskarak jasotzen dituela eraso batzuk eta egoera ekonomikoak egiten duela erakunde batzuek ez dutela diru gehiago emanai gure hizkuntza salbatzeko, orduan hori ekintza azkar bat da hori adieraztea. Ekonomiari ere garrantzi handia ematen diote. Erraten ala ez girela zerotik abiatzean, hor. Nire aintzinean ikusten dut pasatzen mintzatzen ari garen bitartean jambusa, Euskal Herrian egina da, irizarrek du egiten eta hori da gaur egun gure garraio bide publiko nagusietako bat Ipar Euskal Herrian eta bereziki hemen Baionan. Badira 6 urten Joseba Arrimondegi politikan sartu zela buru belarri hautetsia bilakatuz Baionan, elkargoan eta Askilaster departamenduan ere hastapenetik bere lehentasunen artean mugaz gaindiko harremanak sustatzea. Mugako herri batean sortua naiz eta hegoaldean Bizkaian bizi izan eta horrek ematen du gogo bat erakusten du ahaldela eta bizipena duzula mugaz gaindikoa baduzu gogo hori azkartzeko. Beron gero badira oztopo administratiboak. Ez administratiboak, kulturalak ere badira euskaldunok edo Euskal Herrian sinesten dugunok ez ditugu muga kultural horiek, baina ohartu behar gira gizartean oroak muga horiek badirela eta muga egiazki, psikologikoki, mentalki, kulturalki muga bat dela. Hori apaltzeko eta harremanak sustatzeko bigarren memoranduma hirigune elkargoa eta Eusko Jaurlaritzaren artean sinatzea azaroaren 4an eginen dute Gasteizen. Aino Iribarneniz, aita Garazipa dut eta ama Luzairekoa, eta begiklis marka sortu dut orain 3 urte, eta kuskulen dut, aita hemen dendan. Egia behar nion etzan. Oparitu zautan tableta, aitak ikusten baitzuen maiteatuko nuela eta hori, biziki ongi pasako nuela horrekin, eta urte batez ez dut unkitu, biziki zaila baitzen paperetik pasatzea tableterat. Eta COVID garaian ustut izan zela, hainbeste demora libre hartu nuela, entxatuko dut. Eta entxatu nintzen, eta hasi nintzen pixkanaka majezki batzuen iten, lagunei erakusten, eta hortik hasi zen, lagun batek jantzotan, erosten aldautzut hau kuadroz oparitzeko, eta bai, ados, eta hola hasi nintzen ingurukoei erakusten iten nuena. Eta dena hasi zen gaztetxean inbai ginuen erakusketa bat. Donibane Garazitik Euskal Herriko txoko askotara salto egin dute Ainhoa Iribarne ilustratzailearen begikliskek. Bakoitzak historia bat kontatu eta emaztea komentzeko helburua dute. Maitatu dut beti emaztea, aintzinean emaitea, emazte poderetsua eta ni emazte gisa ere gaur egun ditugun problematika guzien aintzinean nahi dut emaztea aintzinerat eman eta naturalki hori ateratzen zaut, identifikatzen bainiz berarekin eta emazteen egoera ulertzen baitut eta hori partekatu nahi dut. Eta ez ere biziki maitituena dira biloak hola airean ateratzen direnak askatasuna erakusten dutenak eta hori emazte naturalki ez dakit emaztea ateratzen duten omenalditxoa eta hemen munduko emazte guziei omenaldia. Marrazkiak zer ekartzen dion galdegitean? Burua usten dut eta denbora pasten dut, bizikuntza pasten dut. Eta da momentu bat ez dut eustan besteik pentsatzen. Eta gero emaiten dautan ere plazera ikustea, unikin dut. Eta hasi nizalaik enuen bat eustukaren hau ginen nuela. Eta gero ikustea gainera jendea jantzekin, ezakuekin, boteiekin hori da munduko gauzarik politena. Ainhoak lehen hezkuntza ikasi ondotik nahiko luke etorkizun batean bere pasioa bere lanbidean ere uztartzea. Momentuz ez nukela egin nahi untaz, eta bat ere profesionalan, nik ez dut ikasketarik egin, nik hau egiten dut justu maite baitut eta ateratzen baita, baina nik hau ikusten gehiago hori ondoko gauza baten gizan, eta hori jostatzeko pixkat. Beraz, azkenan bi gauzak ere kompatibilak dira, hezkuntza eta artea, eta gainerat gaur egun hezkuntzan ez da bat ere baloratzen artea, gerozta horren gutiago bat dira,
ere nik ikusi dut lehen hezkuntza ikasi darik, ze gutxi eman den adibidez arte hezkuntza, beraz nik nahiko nuke hori pixkat garatu. Eta hain zuzen begikliskek izango duten etorkizunaz? Pixkanaka garatu nahi dudan gauza bada, ez dut bat ere orain hasi nahi atopez eta baduten etzat altxorkipi bat dut eskutan, eta nahi dut untsa zaindu eta nik hori nahi du landu. Beraz, etorkizun batean, ametsa ditaike webgune baten irekitzea, baina nik hastapenetik buru sortua eta beraz, ara argibatzeko badut lan bat. Argi dena da arkatza eskuan sormena lantzen eta irudimena koloreztatzen segituko duela gazte honek.